Geuretik sortuaken egonaldia bi zatitan eginen dut, atarratzen. Lehenbizikoa orain bazko astean, apirilean, eta bigarrena abuztuan. Oraingoan lekua eta bertako jendeak ezagutzeko denbora hartu dut. Herri txikien ustutze hartu dut gai nagusi eta pixko bat jendearen bizipenak aditu nahi nituen. Nola bizi duten eurek herriak gero eta txikiagoak izateak, horrek dituen zailtasunak, baina aldi berean sortzen dizkien aukerak. Eta ikusi dut elkartasun handiko komunitate bat lan haunitz egiten dutena elkarrekin, eta aldi berean ere euren bizitza proiektuan zinera teitzeko aleginean ari diren norbanako eta eragile haunitz eta bietako haunitzekin solasean aritzeko aukera izan dut, eta espero dut inspirazio iturri ona izatea gero nire idazlan hori sortzeko tenorerako. Udalbiltza gui ersatu da, jakiteko ean bageninez xedia, inbea, harreman baten ukeiteko artista batekin. Eta hori hona hartu dugu, zen eta nahi dugu gu herrian, Sibiu gain hontan, azkartu eta indartu, bai hizkuntzan aldetik eta bai kulturan aldetik, badugu gu kultura, mena nahi dugu beste kulturikin harreman zumait eta badutugu, iparaldeko beste elkartekin eta harremanak, mena nahi ginen azkartu kultura aldetik eta dutu zaiku, Udalbiltzak egiten zuten proposamen hoik, guetako baliagarriak izaten ahaltzela.